Onuntza azaldu zeraten herritar guztiei. Gaur 10 egun guztiz harrituta ginen, ezin genuen ulertu Donostiako epaitegian errekursua jarrita genuen obren esleipena adjudikazioa gelditu zezaten epaileak erabaki arte. Harrituta ginen guztiz Foru Aldundiak GHK aurrera egin zuelako bere bidean, epaileen ebazpena alde batera utziz, eta une honetan, momentu honetan, oso pozik gaude, justiziak garbi utzi dulako, herriaren gainetik, justiziaren gainetik, tribunalen aurretikan, gainetikan, ezin daitezkela gauzak egin. Inola ere, gauzak egitezkotan herri honetan, herritarrekin kontatu beharko da, justizia errespetatu beharko da, aintzakotzat hartu, eta horregatikan, momentu honetan, esan dezakegu, gaurko notizia hau oso importantea dela Gipuzkoarrentzako. Azken egunetan, eta gertatutakoak gertatuta, herritarrok konfiantza galtzen ari ginen, gure agintariengan, eta berriro ere, ahalegin handi bat egin beharko dugu, konfiantza hori berreskuratzeko. Guk, gurasosek, lehenik, aspalditikan eta haseratikan esan zuen akordio bat bilatu behar degula, adostasuna, guztiok izan behar degula garaile, Gipuzkoako hondakinen kudeaketan, politikoki guztiz muturrera eramateak ez duela ezer konpontzen, eta esan behar dugu argi eta garbi berriro ere konfiantza hori lortzear Foru Aldundiari esaten diogu, hemen ez dela konponduko hemen atzean, elkartu egin behar degula, hitz egin behar degula, eta hurrengo bilerak ez duela izan behar epaitegietan. Hurrengo bilerak Foru Aldundian izan behar du, herritarrei entzun behar zaie, prozesu parte hartzaile bat martxan jarri behar da, eta denon artean arduratsu Gipuzkoako hondakinen kudeaketa ahalik eta egokiena, eta gure seme-alaben osasuna gehien bermatuko duen kudeaketa posible egin behar degula. Hoxe da gaur hemen, zuen aurrean, azaltzen dugun dezua. Zela oso ondo, baina bueno, pixkat gehiago teknikoki nahi balen bazue, azalpen batzuk emango ditut. Guk, bueno, guazen astea. Foru Aldundiak esan zuen uztaila aldean partartze prozesu bat abiatuko zuela. Abiatu behar zuen prozesu hori kanpoan uzten zuen erraustegia egin edo ez egin hartu behar zen erabaki hori. Beraz, ez genekin zertaz ari zen partartze prozesu bat iragarri zuenean. Horregatik guk, uztailaren bostean, gurasosek, eskaera argi bat egin zuen Foru Aldundiari, esan zion, partartze prozesu bat nahi dugu abiatzea, eta nahi dugu izatea orokorra edozein gaiari buruz heltzeko modukoa, benetazko prozesu partartzailea. Uztailaren 28an ezetza jaso genuen Foru Aldundiaren aldetik. 29an hurrengo egunean honea etorri ginen eta jarri genuen errekurtso bat eta eskatu genuen lizitazioa eten zedin. Zertarako eta zergatik eskatu genuen suspensio hori. Erraustegiaren lizitazioarekin jarraitu ezkero, adjudikatu ezkero, esleitu ezkero, utxean gelditzen zen herritarren partartzeko eskubidea, zeren gauza ja egina zeuden, eta ja ezin zen hitz egin edo erabaki edo aukeratu beste irtenbide bat. Deno dakigu oso kontratu diru aldetikan handia dela eta horrek kalte ordain batzuk eragingo zituen itzelak eta horrek baldintzatuko luke partartze prozesua. Horregatikan eskatu genuen guk suspensioa. Hainbat epaitegietan eskatu dugu. Oraindikan gezurra dirudi ere, 5 hilabete pasadienean, oraindikan ez zaigu erantzun. Eta 27an, abenduaren 27an, ofizialki esleitu egin zen kontratua. Guk, salatu genuen bezala, edo informatu genuen bezala hori ez da gila, ez da esleitu haindikan,
Eta horregatikan azken aleginak egin ditugu aste honetan, bai auzitegi nagusian, bai epaitegi honetan, eta azkenean auto honek esaten duna da, agintzen dio foru aldunari ez esleitzeko justiziak hitz egin arte. Hori da gaur jaso dugun autoaren edukina. Decía